Eina Utel horrietak dino, zutaz letrak idazteko badaukasala. Gure hurrengo konbidauak gazteez letrak idazteko beharra eukidauantza, eta liburu barri bat argitaratu da gure hurrengo konbidauak. Miren Bigalabeitia da bera. Norberak maite duena hitza gogoan irakurketa biziz izeneko liburua kaleratu dozu, zu izatez Euskal Filologian lizentziatua zara, literatura unibertsala eta euskerea irakatsi dozuz eta irakasten dozuz, literatureagaz batera, Mungiako bigarren hezkuntzako institutuan. Zek eroan zintun, lehenengo eta behin, liburu hau idaztera? Bueno, liburu hau apurtxo bat irakurketaz eta irakurleez eta irakurketaz da. Eta horretan 30 urte baino gehiago jardun da gero idatzi dut. Osea, izan da apurtxo bat momentu batetan burura etorri zitzaidan, burura etorri jatan zenbat disfrutatu dodan zehatxe ginez eta zein ondo egon nazen ni irakurtzen eta batez be nire gazteekin irakurtzen, nire ikasleekin irakurtzen eta gero hitz egiten irakurritakoari buruz. Eta une baten, nolako urte baten, bururatu jatan pena bat izango litzatekela hori guztia ahaztutea. Batzutan pentsatzen dugu, idazten badugu hor geldituko da. Bueno, ez dakit hor geldituko dan luzerako, baina bueno, bertan adierazteko gogoa, ez? Hor ere badagoela ondo egoteko eta atseginez bizitzeko aukera bat, irakurriaz eta irakurritakoari buruz hitz eginez. Bueno, hori izan zen. Zenbatetan entzun dautzagun pertsona heldu bati honako esaldia, ez da? Gazteek lehidu, gazteek ez dabe irakurtzen. Estereotipo lez irudikatzen dugu askotan esaldi hau. Estereotipo horrek apurtzeko, miren, zuk zeuk, zeintzuk lekukotasun bizi izan dozuz, eta zelango testigantzak eroan dozuz liburura? Bueno, alde batetik egunerokoa. Nik egunerokotasunean irakurketa bizi izan dut. Eta ikasleekin eta inguruko gazteekin, bueno, nik batez bere ikasle harremana eukidot eurekin, ez da? Baina egunero irakurtzen gendun. Eta egunero ez, baina astero bai komentatzen gendun irakurritakoa. Orduen horrek apurbete behartu egiten zaitu, karo, askok esango da, bai, hori behartuta da, bai, zenbat gauza ez dugu zan behartuta egiten. Kirola egiten dugu, ona dalako, janari osasungarria jaten dugu, ona dalako, bueno, irakurtzen dugu, bere bai, ona dalako. Eta alde horretatik nik olako eritziak guztiz ez estatu egiten ebazan, horren aurka jartzen nintzen, pentsatzen daban, bueno, baina honek egunero irakurtzen dabe, eta egunero espada astean egun batzutan bai irakurtzen dabe. Nork egiten dago hori? Beste adin batzutan. Nagusitan nork egiten dago hori? Oso gitzik. Eta, bueno, gero pentsatu neban, bueno, hori nire iritzia nik ikusten dodana da egunerokotasunean, baina apurbete datuak ere bilatu behar ditut, ezta? Eta egia esan, bueno, datuak bilatzen hasi baino gehiago nire gana etorri ziren. Halako batean egunkarian ikusi nebazan, Espainiako editoren datuak eta inkestak eta valorazioa irakurketari buruz. 2019ko irakurketari buruz, gazteen artean, eta gero, ja, ikusi neban, hombre, gehien irakurtzen dabenak 14tik 18 bitarteko gazteak dira. 18tik aurrera apurbete jeisten da, eta ja, gero, gehiago jeisten da irakurketa 24 urtetik aurrera. Horrek ikusita, esan, bueno, ikusi behar dut urtero apurtxo bat zer, 20an, 20ko datuak ere begiratu nebazan, eta konfirmatu edo baiestatu izan nire iritzia, ez da? Ezakite. Baina egunero probatu daiteken gauza bata, egunero ikusi daiteken gauza bata. Bakarrik begiratu gelditu eta begiratu egin behar da, inguruan.
Liburua idazteko, miren dinozu, tonu nahiko hurbila aukeratu dozula. Segaitik? Ez nintzelako gai ikusten, eneban gai ikusten nire burua liburu teoriko bat idazteko. Olako liburuak egon dira, eta azkenengoko urteetan, bueno, irakursaletasuna ez dela irakurtzen, badela irakurtzen, hori bada ardura bat gizartean. Kultura atzerantz doala, nik ez dut hori uste. Baina, bueno, egia da kulturan gabizenok edo dabizenak geroago eta gehiago nahi dabela, eta arrazoi handiz, ezta? Baina ikusten eneban nire burua oso eroso ikusten, teoriak azaltzen, teoriak hor egon behar dira. Eta oinarritu eta sendotu egin behar dabe gure gogoeta eta pizka bat guk esaten duguna, ezta, gure idazketa edo mintzaldia, baina nahi neban zeo zer hurbilagoa. Eta askotan gazteek ez dute irakurtzen iritzi horreri erantzuteko, erakutsi gazteek irakurri egiten dabela, eta zuzenean erakutsi. Eurek zelan irakurtzen daben eta zein eritzi edo ze gogo eta ateratzen dabezan irakurketatik. Eta pentsan eban, hori da froga. Hori nik orain arte behintzat ez dut ikusi inongo liburutan esan da, gazteek hau irakurri dabe eta hau esaten dabe liburu honei buruz. Eta hau da euren eritzia eta gustatzen jake, ala jake gustatzen, ala batzuk batzuei zati bat bai eta beste zati batzuk ez. Olako azalpen edo aipu zuzenak usten eban, oin arte nik behintzet ez doaz irakurri eta interesgarriak izan alzirela. Da hori ikuspegi edo tonu hurbiletik egin behar zala. Elkarrizketa bat izango balitz bezala, ez da? Norberak maite dauena hori dalako. Niretzako hori da nik maito doana. Horregaitik, tituloa bere horregaitik da. Hurbileko jenteagaz komentatu eta hori erakutsi, horreri ahotsa edo osentasuna emon. Eta miren, ikasleen artean igerri dozunagaitik, irakurteak gazteen artean aberastu, lotu edo askatu egiten dau? Aberastu eta askatu. Eta lotu, agian, ez dakiz zentzutan galdetzen zendun loturena. Aberastu bai, euren hizkuntza, bai idazteko edo bai hitz egiteko, eritzia garatzeko, pentsatzeko, hori guztia aberastu egiten dau. Irakurtzen dugunean beste hitz batzuk, beste hitz egiteko modu batzuk irakurtzen duguz. Eta pentsatzeko modu batzuk irakurtzen dugu, eta batzutan hortik hartzen dugu ere bai geure iritziak emoteko eredu bat. Pentsau ezarren, behin eta berriro eredu moduan hartzen dugu irakurtzen duguzan esaldi edo pasarte gogoan garriak edo gustatzen atsegin jakusenak, ez da? Askatu be bai. Ze beste pentsamolde batzuk ikusteko eta gure ganatzeko aukera emoten dauzku irakurketak, edo beste zerbaitetan pentsatzen hasteko emoten dauzku, eta eritzia askea da, eta pentsatzeko aukera bere askea da, eta pentsatzen duguna ere askea da. Orduan, liburuak edo kontakizunak, narrazioak, poemak, saiakerak beste inguru batera eroaten gaitu, ez da? Bidai baten aurrean jartzen gaitu, edo bide baten aurrean. Eta gu askeak gara bide hori hartzeko ala ez. Eta hartzen dugunean ere bide hori zelan egiten dugun erabakitzeko askatasuna boten dauzku.
Luze eta zabal jarrituko neukezu, azperbaz oso interesgarria egiten jabilt hau alkarrizketea, baina Amabietako barriak ate joka daukaguz. Galdera zehatza, liburuari buruz zer gehiago jakin gure dauenak, pentsetan dut Durangoko azokako Pamil argitaletxearen estanera jo beharko dauela, ezta? Bai, han egongo da liburua salgai. Bueno, han egongo naz ni ere sinatzen, ostegunean, eguenean, sortzian, goizeko 12 edo 12:30 aurrera, beraz, baten nahi bada hurbildu, antxe ni zeo zer galderak erantzuteko prest, edo hitz egiteko prest. Ikusten dozunez berbasko ikendonik. Baina guztu nantzuten jatzu. Miren bila behitia, eskerrik asko, sorterik onena zure liburuagaz, eta baten batek gehiagura jakin ez gero, hortxe, plazie, Durangoko azokea bihartik aurrera. Ondo segidu? Bai, zuek ere, mila esker.